Ni iman uranga naiz, e, sumaiakoa naiz, bilbon bizi naiz eta bertan egiten dut lan. E, eskultorea naiz, e, eta bueno, disiplina askotan lan egiten dut, baina batipat e, espazioa kontuan izan da, ba, horra naiz. Nola oso egora konkretua eta espezifikoa den alegia, inaugurazio bat, egun bat, eta badauka nola baiteko ba, e, festejo, edo zea bat, horren horri ere e, tentu zeldu behar, eta nire proposamena izan da ekoizteko gune bat aurkitzea, eta tanteatzare bai erakusketa aretoa edo e, estenatoki areto horretan zer egin. Orduan, garrantzitsua izan da niretzat hor geldiune bat egin, eta zan nik e, ikusiko dugu nola antolatuko dena hau, baina nolait produksiorako baliatuko deten egoera berezi bat izango da. Bi pieza aurkeztuko ditut, bata izango da platoan, eta bertan aurkeztuko dut e, bi oso osatutako instalazio bat, eta bigarrengoa izango da e, mediatekan, ubik e, aretoan eta hor e, kolaborazio baten bitartez interbentzio bat izango dut. Naiz eta leku ezberdinetan egon, hau da, bat usteet bigarren solairuan iruan dagoela eta ubik aurreren elkar krusatzen diela en, jendearen zirkulazioan eta badaukaten nolabaiteko erlazio zuzen bat. Interesgarria da, nire hor bueno, nire lan prozesuan, ba, iten dudala, produkziorako, eh, produkziorako antolatutako, ba, interventzio bat. Hor, kolaboratuko dut Josean Ribas eta Arra Kauzazteko bi musikarirekin, ibilbide lusoko bi musikarirekin, hauek bateria da jotzen egongo dira, eta e, espazioan banatuko ditut eskultura antzeko elementu ezberdin asko. Ardatzen da guztia, usteet izango dela, esperientzia sonoro moduko bat. Nola, egon godea, bi bateriak elementu guzti hauek, eta ni egona izan tolatzen guzti hau jaorki, jaurtik batzuren bitartez. Ordan, honen izena, pieza honen izena, interbentzio honen izena, da selfie en exceso, zein e, makil dira, eta makila hauek dituzte bakoitzak kamera bat. Orduan airean ateratzen dienean, ba grabatuko da ekintza hau. Nere nere ustetan mintzat abia puntua da autorretrato rebosante edo en exceso arraro bat. Orduan ikusiko dugu elementu eraikitzaile guzti hauen artean zertatuko da bi ordu hauen guruan. Eta beste pieza, aurrenengoa aurkeztu dana da kakaleku hain Eta, bueno, honek dio, ba, leku eta egoera konkretu batean, ekintza bat nola, egin eta eraberean grabatua izan den mekanismo batzuen ondorio.